Pasaden larun batean, Euskadiko fitness txapelketa ospatu zen Gernika-Lumoko Lizeo antzokian, bertan 29 lagunek hartu zuten parte. Bertan, Janire López txapeldun orde izan zen emakumeen bikini mailan eta Julen Ibargutxi bermeotarra 5. gizonezkoen bodyline maila. Emakumetan, Alasne Mugide izan zen irabazlea bikini kategorian eta Gorengo fitness classic mailan Daniel Suárez izan zen nagusi. Body fitnessean Erik Basaguren eta Hasiberrien bodyline kategorian Asier Gartzia. Antolatzaileak balorazioarekin oso pozik geratu dira. Two star crossed lovers reaching out to the beast with them in need.